Zer da sukaldaritza? Baiztegian jartzen duena, baino askoz ere gehiago. Zaletasuna da, ogibidea, entretenimendua, pasioa, hori dana eta gehiago. Gau, sukaldaritza ikuskizuna izango da. Eta laizter, leia norgeiagoka eta borroka, bai. Badaukagu txapeldunen liga, baitare izarren liga, eta hemendik gutxira beste liga eder bat hasiko da. Sukaldarien liga bai, eta ikusi zer nolako saioa prestatu duten. Beitu. Euskal Herriko sukaldaririk onenaren bila gabiltza. Aurkezpena niri gustatzen zait. Gatza behar du, atope. Venga. Oso ona! Ez da erresa, Eta hemengo hau? Desastre bat. Eta zuk? Hasiko nazugaz laguntzen. Hemen zein da sukalde burua. Minutu bat gelditzen data. Zelako tentzino eman. Aurkeztu batera. Ai, eman. Wow. Ongi etorri, sukaldarien ligara. Ai, ama, ze ona. Ainoa, eharra liau dezu, ez da? Bai, Joseba, benetan. Ze necesidades geuk esan duen modu. Ai, ama, baina guantxe baiatakola sukaldarik onena, ez da, Euskal Herrikoa. Hori da. Eta ze, gainea irrikitan engozate, ja puri-purian dana muntatuta, azteko prest. Eta kostatu da baina izan da lan bat, Joseba, benetan ez da. 50 sukaldari, hortxe, astero, jota fuego gongo dizela. Sekula Euskal Herrixan egondanik eta sukaldaritza lehiaketarik handixenaz. Benetan? Bai, handixena izan da. Mekatxiz la mar, tani hemen eguneo sukaldian. Noa beira, mekatxiz la mar. Baina zeure lana etxen, Joseba, izan berda. Ikusiko zuen, guantxe garatuko deun nundik noa dan lehiaketa, zer pasako dan bertan, dana ez kontatuko, baina ingo deuna da, eharra oso bukua sukaldatu, eta patata ehar batzu lagungarri, eta baitare, zuri berde batzuk. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Ainoa, garatuko izuet pausuz nola ibiliko gehan errezetakin, bale? Bueno, hemen dakauna da, bakizu ezer da, ez da? Belaunpe deitzen da, belaunpia da. Txekorrana, hau da, behian, hemendik berakua. Eta, batzuk ezautze be, sankarra bezala. Baina sankarra da, ezurrak entzen bai hau, da sankarroia. Bale. Bai, hori txuleta da ezurrakin, eta kentzen bai hau entrekota, baina zati berdinak dira. Eta gero, holan mosten bada, txerretan, jendea esatzeu oso buko bezala esautzeu. Ordu, ingo deuna da, hau, gixauta. Eta nola ingo deu? Beti iten deun bezala gixauak. Ingo deuna da, gatzata piperra bota bertara, hemen olio desente botako, bueno, pixkat, olio txo desente, hoi prejituko deu alde guztitatikan, bertatik aterako deu, eta gero barazki guzti botatzen jungo gea. Alde batetik porrua, tipulinak, baitare azena joa, baratzuia, apio pixka botako jau, gio tomatia arraiautare bai, eta hoi dena ondo goxatzen deunean, ingo deuna da, espeziak bota, alde batetik erramua eta piperra utza. Eta hoi gutxi balei, sustantzi gehiago emateko, hemen dakau ardo gozua, uiskia, ketxu pixkat, eta hoi dena goxatuko dugu bertan, gero botako ze, uiskia hartzen desunean alaitu zea o? Txupito kamatxuko bodio garamen. Ingo deuna da, gero, aragila bertara sartu, urakin bete, aragila tapatu arte, tapa jarriko jau, eta labian sartuko dugu 3 ordu. 3 ordu, bale? Eta hori izangoa gaurko plateran oinarria, baina esan duen bezala lagungarri pareago zengo ditugu. Bai patatak eta bai zantzuri berde horiek. Hauekin ningo dituguna da, lehendabizi uretan egosita daudenian, gero ikusiko dugu erdibitu edo, eta gero eskaia eta gurinetan saltatuko dugu, lagungarri jartzeko. Eta hau esek, kenduko jo hemen atzeko txortena hau, hola iten deula, ben gogorra gotea, hau xamurra. Hartzezu hola, eta bea buskatzea, hau, untxientzako eta guretzako, bale? Garbituko ditugu gero eta martxan jarriko dugu. Baina lehendabizi, ni hasiko naiz, aragia markatzen, eta zu lagunduko jazu, hau esuritzen adibidez. Venga, ba, tori, zure kontu, eta gauti, honea jozu aragia markatzen juno garbitzen.
Horrekin moldatuko zera. Datu, Joseba, tranqui, zure programide, errespetan entzat. Oso ondo. Bueno, Ainhoa, konta iguzu. Zetin glau, 50 sukaldari. Bai. 6 baino 6 jon bia. Zetu patuko dugu bertan. Bizkat esplikan gotut. 50 sukaldari egongo dira, astero, egongo dira 53 amantal zuriekin, eta 7 izar amantal beltzekin. Kontu zer da. Saiatu beharko dira amantal zuria dakarrenak, saiatu beharko diz, amantal beltza eskuratzen. Ze finalera iristeko oso beharrezko izango da. Beltzak bakarrik iritsiko dira. Ai, estaz. Ai, ama, ze ona. Bueno, badakit beste promo txiki badakaula prestatuta, eta jungo gea ikustea. Arro gaude sukaldaritza gure herriari emandakoaz, eta baita euskal sukaldaritzak munduari egindako ekarpenaz ere. Guk euskal sukaldaritzari gure ekarpen propioa egin nahi diogu. Euskal Herriko sukaldaririk onenaren bila gabiltza. 7 izarrek erronka onartu dute. Loria lortzeko eta Euskal Herriko sukaldaririk onena izateko lehiatuko dira. Baina 7 izarrak ez dira bakarrik egongo. 53 hautagai gehiago 7 izarren artera igaro eta Euskal Herriko sukaldaririk onena izateko lehiatuko dira astez aste. Eta Euskal Herriko sukaldaririk onena nor izango den erabakitzeko lehen mailako epaimaila dugu. Aitzol Zugasti! Maider Larrañaga! Javi Rivero! Presta zaitezte aurrekaririk ez duen sukaldaritza ikuskizunaz gozatzeko eta Euskal Herriko sukaldaritzaren urrengo izarra nor izango den jakiteko. Egin bat gurekin inoiz izandako borroka gastronomikorik epikonean. Ongi etorri, sukaldarien liga. Ai, ama, zetin glau prestatu ez zuen, eta ni irrikitan, oia, saioa azteko. Hor, zemuz moldatzea zure gaionekin, beste da celebrio, baitu? Celebrio? Zorroz gailua. Ai, ama! Gustan zaizu? Zorrozkilu, bai, nasa, cambio. Venga, ba, hau horrela xe ustezu, eta rast. Eta hau hola usteko bestela hola heldu, eta horrela egin, bale? Bale, kontu da atzamarra moztu behar. Atzamarra moztu behar, bibili. Bale, eta esan dako hau jarriko dugu martxan. Bueno, kontau, nola azten dan lehiaketa? A ber, nola azten da? Nola da hasiera hori? Ze kapazia edakazu zuen berbatxeko talda batea gauzak gelditu eta itzein, eta gero jarraitu. Obeto, bai. Bueno, orduan, esan dut zutena, ez? Ba, finalera iristeko super beharrezko izango da amantal beltza aukitxi. Eta hartu duguz, amantal beltza aukiko dabe 7 sukaldarik, ez? Bakoitzak errepresentako da euskal sukaldaritzan alde bat, ez? Bata, izango da pastelero zu bezala, adibidez. Epa, badaki gaina leitzarra, Bai, hori da. Egoitz izango da bat, bueno, bai, ze hor badago bebai genti. Josebaz lan eitzen da bena, esan dute, ez dugu hartu edo zelako sukaldaritxak ez diz izango konkursantik eta benetan izarrak dizelako, ez? Eta horiek orduan amantalak inazten dia, eta zein inbierda amantala lortzeko. Amantala lortzeko lehenengoko proba pasatu beharko da. Hau da, astero, amase izango dira amantal zuridun aukeratuak, ez amantal beltza eskuratu izateko. Eta platerik goxon asko sinatzen da benak, eskuratuko du amantal beltza. Baina amantal beltzarekin gelditzeko beste proba batzu pasatu beharko dira. Eta nola biltzen dituzuean 50 sukaldari dana batea? Nola dijo historia? Bueno, Joseba, dakatelako ekipo oso ona, oso fama, jota fogo lanin ibili dena, Euskal Herriko sukaldaririk onenak bilatzen, ez? Eta benetan ez datu danetik toparou. Danetik alderdi guztietakuk, eta bebai sukaldari benetan famau isatik ez da nahi esan, ez ba, arzak baten lanetxi, edo zurekin lanetxi, zure obradoria lanetxi, ze badago bebai genti, amater modun da bilena, baina benetan nahi dan beste konkurso irabazitxak utizenak, eta onarte ez dizenak atrebidu ez. Etxeko handaren bate bai hor pulamentuakin, da, ez da? Bai, bizka danetitak hau, eta benetan erakutziko dabe gaitasune badakarrela, bueno, Michelin izarrak dakarren sukaldaritza modun. Ona. Hau pixka lotu ingoet, bakizu zergatikan. Lotu zehatxik. Akaso etzan askatuko, baina lotzen badeu, pixkat euskarri bezala ingoio, eta gero nola osoikan eten plateraratu, ingoetena da bitu hemen gantxito bat indet, izten diot pixkat, ematizkiot 3-4 buelta, izten dut emendikan, eta behian berriro iten dut. Hori izan marinelan korapilu, Ez, hau ez. Zamin eban, azurrasko sinako gordun, azurrasko sinate mazu, zer zanela zazu, belaunpi, zankarroi. Hoxe, belaunpi.
belaunazpikua. Vale. Bueno, eta zenbat ataletan banatuta dago hau? Ba, guztira, izango diz, 10. Hau da, 9 atal, gehi finala. Vale. Badakit sekulako premioa daola, ez da? 25.000 euro, Joseba, eskerrik asko galditzeagatik. Onarte, nik uste Euskal Telebistan emondako diro kantidaik handixenetarikoa dela. Bai, ze konkiz baten ez du. Konkisen 20.000, guk gehiago, bai. Gatu. Hombre, ona. Eskerrik asko ITV niri hori hau eskaintzagatik. Ona. Baki zer da nitzako 25.000 euro banatzi. Kriston ilusio. Banatu baita, irabaztia? Ilusio banatzi. Irabazti ba. Bueno, ez da porque sekulez gazta toka. Ni banatu etxen dut eta ez da benetan bixotze sentituten duten ilusio itxiztela diro hori banatzi, baina ni beti banatzen duten ez da, sekulez duten ez irabazten, baina benetan sinistu banatu, ez da? Jentea ilusio banatzi, bai. Ez da gutxi, ez bazu irabazten banatzi. Bueno, sanoitxa gexa zuritxukot edo... Bai, hazen hori hauen hori puxketetan nin, da gero batzu jare bai mendikan beste lau ale Pusketak zelan engote, hola, takataka? Bai, horrela, nola danak isatzeko dan, ez da okuido ikan. Hau inbiardetena da, ja, prekitzen jarri. Lehen da bizi hemendikan, gero bestaldetik da alde guztitatik goxatuko deu. Oso, ondo. Eta gero azurra ibilengo? Ezurra bertan jarriko deu platerian bai. Bakizu zer dakan, ezurrak hemen barruan, ne, Ikearri gustatzen eta jendiak ez du inoiz jaten, eta zaldei teunian da gero ere bai ezurrak eta jendiak sakarreta botatzen ditu. Hemen, ezurran barruan, betu gaina hemen ze ondo ikustean. Bai, ni hori azako guztain gazta. Zeran deitzen da hori zurixe? Tuetan nua. Eta guen oso modan da hona da, erditi mozten dute, plantxa markatu, oparria markatu, geho gatzal horia gota, eta hau da, ez dakit, salda kontzentratu baten txupito bat hartzia bezala. Bai, eskori zamen, ez nik ikusi dut, restaurante bat dudan tuetan nube, bai, plater modon. Baitu, ondo markatu, bai. Moda nahi da jartzen, bai, leheno hemen saldetako eta bakarrik erabiltze zan, da gero barruko mamila hartuta, gero saltzak eta goxatzeko, baina bakarrik jateko da, eharra, katza potolua jarri gainean da barroa. Bueno, eta epaimaiare bai, nibele harra ez da, Bai, kristo nibela, Gixesan zegaina bakoitzak ez aportaten dau berana, Bere arlotikan, ez da? Bai, hori da. Bueno, Maider, somelierra da bera, Javi ja danok ezagutzen dozen, Javi badara mazki urte batzu telebistan, irratean, eta abar. Eta itzozu gazti, ostras, hau ibilide baskulenari zenterreme bai, sukaldaritza alkularia da, azeta gastronomiako kidea. Eta, ostras, bakoitzak aporta den dotza berana, baina bai egixebe bai, 50 sukaldari daudela, eta bebai, epaitzeko orduan zuka egingo dozu, Joseba, ez da esaten erreza, ez? Gusto banak desberdina dakau baina, ez da? Zer epaituko dugu? Epaituko dugu, aurkezpena, bai, baina bebai, hau egiteko ze prozedura jarraitu da, nez, pixkate, ostras. Osa, nola ibilidean ebai epaitzen da orduan, ez da? Eta emaitza bagarrik hartzen kontuan. Hori da, gauza asko hartzen dizkontun, eta bai. Eta fin ibilidea, kostatu zaile asko, edo ze? Bai, batzuan, bueno, fin bakit ibilidean, nahetezan asko kostatu zaile hori martxan jartzia, o askotan parekotasun asko topatu dira? Bai, parekotasun asko topatu dize, baita egixe, lehengogo programatik nivela oso altu izan dela. Bai, Bai, bueno, ikusiko duzu. Heldu batzu ja, bale? Bale, batzu ja... Lau ale. Bai. Ados. Bueno, eta zuke, gauza probatzen duzu, esaten duzu jendi eta zemuzko da, no? Tokatzen zaizu... Niri, ez tozte lagaten asko, baina, bai degixe, batzuan trampitak bai inixan dutela, kamaratik eskutun eta aprobateko, eta, hombre, nore epaik epaitzen da bez gauza batzuk, eta neope jakin biko dute zen jane, sukaldari on baten, irizpidi, ze ez da izaten bardine, pertsona normala da karne irizpidiero, sukaldari xan irizpidia dibidez, gauza askotan. Zu jakingo dozu. Eta ze ikasi ezu hor? Zer irutu zaizu? Zer da... Ikasi asko sukaldari xai, goi mailako sukaldari gustatzen zaiela asko. Lorak, gatza eta olioa, asko. Asko. Eta tipulata batzu ja? Tipulata batzu ja, bai. Batzu ja. Bai. Berakatza zuentzako, ze? Zuen nola esatezu? Batzu ja o berakatza? Guk, beakatza. Beakatza. Ondo, ez que ondarrun bakizue. Dizkera ondarrutarra da, Bai, bueno, ni maz mix bat etxen, baina bai. Bueno, bago hazen mentxirrik etxarrak aurreaka, Haber, osobuko hau no atea biardeten. Este plater makala biar. Ni ustez jarrikotela boltxo batian. Zeatik, nola jukuak eta askatzen jungo dan, nahi deuna da juku horiek eta gero mantendu. Inbiardetena da, hemendik garrapatu. Aher nahi zen erretzen. Eta ikusi zuen nola markatu deun ja hau. Bai, hemendikan, eta azpitikan.
Ja, markatuta dakau, hemendik Batzuia ezin da. potolito, ez txiki-txiki. Bai, potolito, dana goxatuko deu, eta gero gixatu ingo deu, oseak, lasai ibili. Perfecta. Bueno, botako dituguna da, azenaiuak, porruak, eta batzu ja barroa, eta gero ja pilua eta tipulinak injungo gea, eta bitartian jungo gea, los botijosea, ikusiko zuen zeleku atsegina, eta ze gauza goxuak iteituen. Hola. Goazen bertara. Kaixo Joseba, Patri eta Diego gara, eta Bilboko Mazustegi auzora etorri zara, Los Botijos jatetzea ezagutzera. Los Botijos ibilbide handiko taberna bat da, eta orain dela 60 urte zabaldu zen. Eta gaur egun langile guztiok auzokoak gara. Eta orain kontatuko dizuet tabernaren historiotxo bat, ze duela 20 urte edo, hemen auzoan zegoen kuadrilla bat, eta Los Botijos deitzen zen. Eta kuadrilla horretako batek hartu zuen jatetzea, eta beraien izena jarri zioten tabernari. Orain dela 10 urte, Monikak eta Ederrek negozioa hartu zuten, eta buelta bat eman zioten. Taberna hau berezia da arrazoi desberdinetatik. Giroagatik, kokapenagatik, eta janariaren kalitateagatik. Ba hemen denetarik egiten dugu, hamburguesak, bokatak, sandwichak, plater kombinatuak, baina ezagunena katxopoak dira. Ba egia da pandemiatik ona zoramena izan dela, ze astero etortzen da jende piloa. Batez ere Bizkaitik etortzen dira, baina turistak bebai etortzen dira ona. Ta orain, historia kontatu ostean, sartuko gara sukaldera gure berezitasuna egitera, katxopoak. Gaur, bi katxopo desberdin mota egingo ditugu. Hemen botijos gehien saltzen ditugunak. Hau da, klasikoa gaztano normalarekin eta bestea zezina hauntz gaztarekin. Hasiko gara gure katxopo klasikoarekin. Horretarako lehenengo zerra irekiko dugu eta urraiazpikoa jarriko dugu. Gero gainetik gazta ipiniko dugu eta beste zerrarekin itxiko dugu. Okel hau txalekoa da eta gura boka auzotik ekartzen dugu, Altamiratik. Duela 10 urte hasi ginen katxopoak egiten, baina zati txikietan, hau da, plato kombinatutan bakarrik. Eta jendeari asko gustatzen zitzaionez, erabaki genuen katxopoak handitzea. Momentu honetan, 8 katxopo desberdin ditugu kartan. Esate baterako, perretxiko katxopoa, arrautz katxopoa, alegria katxopoa, oilasko katxopoa, besteak beste. Ondoren, gure katxopoa irinetik pasatzen dugu, eta hemen arrautzak ez dugu erabiltzen. Orduan, kolantea edo kolagenoa erabiltzen dugu, pegamento moduan. Eta gero, 20 birrindutik pasatzen dugu. Orain, zezina katxopoarekin jarraituko dugu. Horretarako, zezina zerra gaietik jartzen dugu, eta gero, hauntz gazta jarriko dugu. Gero itxiko dugu eta beste katxopo bezala, irinatik, kolantetik eta 20 birrindutik pasatuko dugu frigitzeko. Hemen, gure jatetxean, egunon batean, saldu alditugu 50 katxopo inguru. Gure katxopo izarrak zalantxarik gabe dira klasikoak, zezinakoa eta arrautxokoa. Eta non da gure sekretua? Gure osagaien kalitatean eta sukaldarearen eskuan. Eta bukatzeko frigitzera goaz. Ikusten duzuenez, beti frigitzen dugu oliba olio virginian. Hemen katxopoak beti patata frigituekin ateratzen ditugu. Etxeko patatekin. Hau da, aititeren hortutik ekartzen ditugu hemen bertan dagoena. Joseba, familia, honekin bukatzen dugu eta hemen Botijos tabernan itxaroten dizuegu. Agur! Aupa Diego eta aupa Patricia, ai ama, ze katxopo puzka, Bueno, guri bezta txikixe, Hori ez, baina ai ama, katxopo beti gauza hona da, Hor bete eta, baina bueno, hoi ainako ingo dugu, ezta? Horrekin gehatu zea, ezta? Hori da, gelditxuna. Bezarka da hondi ba lagunak, eta jarraitu goxatu erazten da goxatzen. Gurean jarraituko dugu, hemen botaitugu azenaiuak, batzuak eta porrua. Inbiar deuna da, guain, beitu, apio pixka bota behar dio, gehiagi ez, porque honek ikutu ematen. Ez gazta guztain apio, nik enetan sartuko, baina zune bazu, bueno. Jatezu gola gordinik gan? Kriston larrixe motesta, Joseba, benetan. Hauken dugu jo, porque ya tupa apio nitzakore gauza bat. Kriston goxua da. Betu, ikasitea bizitan danakin. Nik adibidez lehen hori, kominua,
apilua, martorria, Zuki enitzan pinero batez salia. Ni martorria Eta guain, zinot. geho eta gehiago gustatzen zaizkit. Niri kominua bai, da erose, ni praktikamente erose jatot. A ber, apitjua. Ni bai jatetea jartezuta zer. jangot, baina... Ba, nahi asko gustatzen zait. Bueno, eta badakit, aita bitxi bat eukide zuela, pulamentu askokua, eta hore bat izan dala beak ineotia, ez da? Hombre, zutzako esan izango ala. Bai, Imagina, bai, lehenko bai. programa nor derrepente bera gertzen gatzule. Gaina Frantzini Bilitxe eta bera, bueno, platostria bat etxen berana, Bai, zein nintzun? Hori ikusi mikora. Bale. Guazen ikustea, irudi batzu bazkauta. Hilario Arbelai! Gehiagin gabe, bere testura mantentzeko oso ondo dikoa. Ni oso gustora hemen, pozik, halako jendetza hemen ikusi eta ze etorkizuna dakagun, posta handi jugo, ez? Pentsatzen dut lana oso ondo ingo dutela, eta bueno, asmo horrekin oso pozik. Gua azken orduan. Platerin gauzik onena da, probatuta geho itzein. Ai, ama, Hilario, besarkada bat arginen otarren partetikan. Zea hunditza dan, Bueno, eta Zeo gipuzka, humilia, langilia. Majisimu. Horrek eukin arrakazta eukitzeko, ez dakit, baina oin beste lan inda, zen balan, beti buru belarri jatetxian. Bai. Bakizu ze ilusio intziten. Zer? Jatetxia iztea zijoala, Bai. gu arginen otarra bakigu, jatetxe eukitzia zelia dan, itxin bihartzula, kiston zeuzkan reserva pilat ezintzula dana imantaku, ezkin nion ditu. Beak deitu zigun arginamo familiai, esan ez, itxi baino lehenuo zuei jaten ematen nahi dut. Ai, que majo. Eta esan zuen, Bueno, deia malku areagun, eta izan goxatzea un templo bat, janari jana. Ona. Hilario, besarkada hondi bat arginamo guztien partez, eta Zukalerrian taldean partez ere bai. Bai, Jose honeaz nahiko, ez? Bota. Ez dutza asko botako, porque... Deana botako jo, irurak botako eski jo. Bai? Zeba, ez? Ke asko, tio, benetan. Ez dut gazela apioa gustaten, eta ala, venga. Venga, barroa. Gaina, moztezura gusanituk emoten dabe, tio, osea, ke asko. Mesedes, Ez aldezu ikasi hola danetikan jan biharrala eta saio hortan. Bai, ezi, etxarren etxen do, baina disfrutate errenen, pues, igual gaur hausera diferentzixi, hau gaurko plateraz disfrutateko. Bai? Esan leike. Bueno. Ze probatu ezuan indezuen errezetatik anola bere xilena o... Joa, behatu, nik ikasirotena da, ikasi indezu jaten. Lorakin ikasi dut. Lorak sorprendiu nabe. Osea, adibidez, konkursante da, sukaldari bat, baeguan, zanela loran oso fana bera, ez? Eta behar behatu, honetaka, baratxuri usaina eta zaporea, honetaka... Hori moria hola batzu idu jana, eta nik hori dakatetxin, de toda la vida, bai, zeni oso landara salinaz, baina sekuruz gaztokurri nire etxeko landara jati. Ja. Eta, bai, asko ikasi dut, hoxi izan danitzako sorpresetaiko bat. Jangarriak dira, osonak dira, eta gero ze kolore ematen dioen platera, eta ze zapore eta usain, eta... Lorak, ni bat ez bezango nuke lorakin harritxuna zen. Bai, Bai, zen nik aprobatan, nahi esan guzta, ero ez guztarren bardin jaten dut gauza, gero bardin aprobako dodana, baina bai horretxeaz harritxu inaz. Ona. Asko. Eta, hainbeste zukaldaritza saio daude, bakigu, ez da? Batzuk udan kaletik, beste batzuk egunero eumen eguardin, batzuk beste batzuk ebai. Eta zukaldaritza saio honek zer daka, zuk esan berzuna jendienteko, ezin dala galdu. Batu, azteko Josea esan beharra dakat. Euskal Herrixe zelako txikixe dan, baina sukaldaritzan zelako famatuen jan, mundu mailan, ez da? Euskal Herrixe, ez? Bai hori da. Mundu mailan oso famosure Euskal Herrixe, bai, sukaldaritzi atxik. Eta Euskal sukaldaritzik, nik uste programa hontan asko eskainiko dotzala. Osa, hau da, bai, gure programako lehiakidik asko eskainiko dotze Euskal sukaldaritziai, bai. Eta gaina, dizela 50 sukaldari, bakotxe beran estiloku. Fusilua ikusiko dugu? Euskal sukaldaritza, o sartuko jare bai kanpoko sukaldaritzak eta? Bai, eukiko betxetxeku, fusilua eukiko dugu, danetik eukiko dugu. Eta nik uste horretxai dela garrantzitsu, ez? Sekul ez talako egon alako saio handirik, alako despliegia, solan esatearren, eta bai izango dela garrantzitsu Euskal sukaldaritzintzako. Eta Ainoa, zuretzako ze suposatu du sukaldarien ligau aurkestia? Amets bat, atxat. Bai, batu jozeako, esango txut. Nik eskaintza asko albo batera utzi behar izan dutxuaz, hau egiteko. Ez, baina benetan, ni beti izan izan nahi dutela, kozinako programa bat.
egon itxan baten, zu eskiaratek bera botatearren, zeu ordezkatzeko udan, edo amen, edo bestin, edo zein gauzatxotan, ez? Porque ilusio etxeztan, zukadaritzako programak eta kozinateko programak ilusio etxezte gustatzen gazta. Eta guztu goite zaizulako? Bai. Asko sukaldatzezuk erosuk? Ni pa, postrik ez gazta zonden. Postrik ez? Postrik ez gazta zonden. Bakizera, porque ni nun por libre. Ni azinik, justo, zu jakingo dozu, bueno, zelan ez zu jakingo bat, zeure biarra bara. Baina oso zehatzak izan bizaz zuen neurrixakin eta ninaz. Lagundu, oie, mosten. Bai, nina super por libre juten. Atzeko txorten hori zen, bale? Ezazu holan etxeko, ez? Bai, oso ondo. Piskat burruti dauzdu, hola, behan nahi duen lekuti mostuko, porque zu hola usten bazu, horti mostuko, baina hola iten bazu, behan nahi duen. Igual du, baina hori da, gero ontan fibra gehiagi laga ezula. Asko desperdixan dala. Hila zai untxilla dazkau eta jango untxiko horire. Alega. Bai. Eta ordun mordo bago esatu ezu, ez da? Asako. A ber, biarra ez desan errezabez, porque natxeta guk ere biarra guztuaen, Bio olako realitik eta historik eta grabaketa luze juten dia, eta gogorrak izaten dia, ez da? Bai. Bueno, esan nun grabatu dezu hau guztia? Bilbon. Alako gauza handi bat nunengo da. Bilbon, bezala nunengo da. Bilbon. Eta esan behar dakat, zure kamara bat ben nire kamara izan da, ez da, Eugeni? Bai, Kaixo, Eugeni? Eugeni jauna. Kaixo, Kari? Ona. Ordun ondo grabatuta da zeuru. Ba, klaro, eta berazan neure kamari, eta oso ondo eta nago. Bai, Importantire, beatu, gure biarrantzako eta oso importantire zure kamera ondo tratatzea. Dudi gabe. Irri barrak bota berdizkiulako, ez da? Klaro, bai. Ez da, errez Eugeni irri barrak botatzia, Nik esan dut, Eugen, nik kade kilo ez dut ibiltzen, baina barkatu, Zeratik aban? Eugeni, baina... Hau, arratiako txegorrak eta... Hola, Eugenik, osoi botako zu. Hori gero ingoitugu salteatu sartaian, bale? Holaxe, hemen txeutzi. Oso ondo. Fin, ibiltzezea bai, zukalden, Oso ondo. Hemen beharrazkik aiza eskigu, kolore hartzen. Oso ondo. Iman berduten da igual pixka kandela gehiago. Topera jarriko deu, kolore pixka hartzeko. Vale, oso ondo. Ea patatak irekiten azte zaizkigun. Eta xoxitoz gaibiliko, ez da? Zer da? Gatza. Gatza botako jo, bai, patata egosteko garaian. Eta barazki, bai, hemen. Eta kastinean, bertan parte hartzeko. Nola izan zan zailkapen hori 50 punteroa garrapatzeko? Bai, pillo bat jente orkestu zan. Nik ez da gizeatzmeat zenbat, bakixo atzarin ekipo bat horren atzin, nore lankiditaz horren atzin, eta horak arduratu zin bizkat aukeraketa horrekin, ez da? Eta aukeraketa hori etxi esan ja bat ere errez esan, zen nivela ja bastante altu guan. Azkan finin bai dekixez, zukaldaritza programa batea aurkezen dan pertsona hori oso seguru dago laberan buruaz. Ze badakizu ez eusela zeure kozinatea da tai emon bizule, ordun. Ostras, hor ja arriskatzeko presa dela. Gaina txintzaldenean, zure txintzaldenean, zure konforta, zure labia, zure zuak, zure kontrola dakazu, ez da? Bai, totalmente. Eta gero nola zan errezeta atletikan? Danak berdinak zukaldatu bertzuen? O jutezian, ez dakit, beste... txapelketetan, zukadaritza txapelketetan ikusita, ez dakit, dago merkatu bat, errezeta bada, nola dijoa dinamika? Claro, bai degixe, Euskal Herriko zukalderik onena bilatzeko orduan, versatilidade hori bilatzen dugula, bai, ez da, orduan bai degixe, batzutan, errezeta itxiak egoazenela kozinatzeko, hau da, hau egin behar dozue, puma, danok bardine. Gero, bakotxak beran fantasixine beldin bagotzaz hartu edo ez, bueno, ja bakoitzan ardura da. Gero beste kasu batzutan, bai, improvisaketa kontun hartu da, beste batzutan, beste gauza batzuk, pixkatanetik egin behar izan da, postrape, bai, menu osoa de bai, danetik. Bai, danetik. Fusio, bai. Hemen bagoaz, barazkitxo goxatu itugu, botako deuna da guain piperrautza, bale? Piperrautza gozu edo pikanti? Hau da, gozua, baino ketua. Zaitu? Hola, super soñi derroke. Ketua na, ez da? Hoi da, ketua dalako. Hori nik normalian piperrautza ketua gustatzen zaitu. Bale. Baire ikutu ematen dio, bai. Eta adibidez zitezunian olarrua eta gozua eta normala gustatzen, baina ketuak beste ikutu badaka. Beste ikutu badaka. Bale, hemen bai botako dio ja ketxupa, piskat, hola ospin puntxu hori emateko. Hemen bi huelta. Hemen baitare erramua. Beti nire gustatzen zait bintzat. Osoik, ez? Osoi, baina krik, txiki bat, golpe txiki batzak. Hombre, soltatzen dago. Bai, soltatzeko pixka sustantzi gehiago. Beitu, aida hemen sustantzi jartzen ja, Hola. Histori ja, Bai. Gero guain ikutu hartuko labian sartuko du 3 ordu ongoa, esan duen bezala. Eta ordu bai ja sustantzi gehiago hartuko. Ardo zuri ja, whisky pixkat. Vale. Eta histori ja maitzeko, bai jo haure barroa. Wow. Barroa.
Hemen txe. Gexei, que pasada. Gehitxo inde gorkuan ebai. Hemen urakin, odoloiek ondo tortzen dira, Jendia izango, zen aska baino. Bueno, zuk zero estilun, kari. Gauza gordina daudenian nola izate jata. Gero esan minan, gero, batzuan, ikusi zu alako kelan dixeta, barrutik ondo egiteko zezaia eta gero, gordinik ez asko gelitzeko berda, eta gero murriztuko asko, Hori ere bai guain freskoan da hola, eta gioia murriztukoak isatu ingoa, eta zuk budanak eta bertan ateako dira, ikusiko zuek, gauza eharra ingo du gorkoan bai. Eta hemen inbiar duna da guain esan duen bezala, ura hauek bota barroa, vale, tapa hartu, tapa jarri, vale. Eta labea, Zabalduengo hiru labi. ordu. Bakizue telebista magia iteula, ez ge arratzaleko bostetan etorriko birikitzea, Hau ingo dauna da iriki. Osando. Beinan jarriko dugun. Bandejita. Bai, bandejatxo bat, lurren ez jartzearen. Obeto, bai. Horrelaxe, eta guain hau, barrua. Eta gero, gueltan etorriko geana da, patata horiek egozita egongo dira. Eta Kontu zerrebarik, Ai, lasai. Labi prekalentan birda horreti, badakizue. Beti. Bestela denbora aldatu iten dia. Asko ikasi ezu, Oso ondo. Bueno, eta esan dakua, guain jungo gea, Eliku zentrura, erreportai bat ikustea, eta ikusiko ezu ze garrantzitsua dan. Janariak, sukaldia, famili giruan, janaria ez da bakarri jatia. Guazen ikustea. Bai, Joseba, nutrizio ikuspuntutiken, zukaldeko tradizioek balora hau eta mantentzeko funtsezko arrazoiek ditugu. Eta hauetako bada, Euskal Herriko kultura eta nortasunen adierazle badiela. Eta janarie kultura horren funtsezko osagai bada. Eta pertsona talde baten elikadura ohiturak, balioek eta historie isla daitebe. Bestaldetiken, errezeta tradizionalak tokien tokiko eta garaiko osagaiekin egin deotea, garai hartan hori zeolako. Eta hori, elikadura osasuntzu bat sustatzeko modua da. Eta azkeniken, zukaldeko tradizioek, inguruen bildu, esperientziek partekau, eta familie, lagunek eta komunitate baten harremanak sendotzeko baliabide bate bada. Beraz, nik uste berrezko edala, zukaldeko tradizioek mantentzie, osasune mantentzina badi madeu. Nik nire zukaldaritzako lehen kurtzuin nuen irakasliek, zukaldaiebeak aldeu zigun. Zein errezeta estrella hori zuen amana, edo gustatzen zatzuek gehiena, ederra izatez gain, emozioek sortzi zuena. Eta, bueno, ni hasi nintzen pentsatzen, eta batez, ni akordatzen ere aman kroketa, munduko nena dieta, bakai haue pilpilien, eta bustena, saltzan, da buru ez da haue bien. Eta hueltan, etxean etorrela, pentsatzen jarri eta esaten hori. Nik galdera nire zeme alabai, engo bani joke, erantzune zein izango zan. Eta arginaken erantzune, hitz bat aldatzik izango zan. Ama izen berrien, amama. Amaman kroketak, amaman bakai haue, amaman bustena, saltzan, hor klik bat inuen. Eta nuen, nire zeme alabak, aman errezetakin akordako hieren. Eta hor txea zenitzen, zukaldienein. Oindik ezati asko entrena berdetela, baina ni hor txe erre lortu arte. Bueno, beraz, nahiko arrazoi baditugu zukaldeko tradizio hauek balorau eta mantentzeko. Eta hola, ia gure urrengo belaunaldiei iriste zaizkoen tradizio hauek. Beraz, pila jartzea zukaldi. Hau paitziber, mila esker zure aholkoen gatik eta gila esan ze garrantzitsua dan zukaldia, Bai. Ai, ama, gaina zu onduan, Bizitza guztian esateko zukaldiak emandula, bizitzan eta aiton eta amonen eta birraitonetatik txikitara pasatzeko historiak hor lantzezia da. Eta gaur egun zukalde hori galtzen egala eta Euskal Herrin mantentzea la pixka, baino etxe askotan galtzen egin eta mantendu inbiar dugu, ez da? Hori, galtzen egin, baina nik uste berreskuratzen bai, entzun asko. Aldi berian, baina askotan esan duen bezala, esatezu, jode, zure amaman kroketak, zure amoan sopa, eta gio gaur etxea gutegea, eta ze goratu berdigo, gure guraso gestigo, goratu hummus bat ite dulako, ez da? Amaman kroketa hori inbiar da, Joe, benetan, errezetan liburua berreskuratu behar dugu. Dudik gabe. Bueno, gurean jarraituko dugu, mila esker Aitziber, eta hurrengo
aholkoak entzukteko ere irrikitan egon gogea. Hemen inbiar deuna da, beitu, hemen 3 ordu pasa zaizkigu, osobukua hemen dakau, eta beitu, murriztu da, baina hor daude joku guztik, fundamentu guztik ja, ingo dugu, atea, kenduko jau soka, eta utziko dugu ontzitxo batian hemen. Bai, barkatu. Bai, lasai. Gero ingoetena da, laben sartu epela mantetzeko platera eratzeko garaian, bale? Ordu, ingo deuna da, bertatik atera, eta joku horiek iragatziko ditugu, eta hemen murrizten utziko ditugu. Eta gero hori loditzeko, normalen, gaur egun hartoirina erabiltzea uragin astuta. Baina, gaur ingo dugu lehen itezan bezala. Eta lehen nola itezan, ruz bat itezan. Eta ruz bat zer da, irina gurinakin astuta. Orduan, oizuk ingozu. Botako dituzu, bi osagaiak bertara. Lehen, preferentzia erakazu bateaz edo bestiaz de lehen. Erdindu, inberdezu bilakin masatxo bat eta pastillatxo bat bezala bolatxoak gelditu behar du. Eta gero, bolatxoiek botako ditugu ligatzeko saltzau. Eta ligatzen dan momentu hortan, zer lortzen da, bai koipiak eta likiduak denak elkartzen diala eta loditu ite zaigu saltza. Ogadoz? Hau eskukin egote, Jose. Ba, hobeto moldatuko zea, bai, ni usten dut eskukin hobeto. Hemen inbiardetena da, patatatxo hauek ere bai iragatzi, eta segituan prejitzen jarri behar ditut, beste gurin eta eskaiakin. Egozi zaizkigu, alko genuen zuzenian prejitu, baina prejitzen badeu geho koipe pilo bat hartzen dut. Ja, errezi da kaso. Egozi puntu batekin gero xamurro gelditzen dira. Bai. Bueno, eta konta iguzu, egon geha hemen sukaldarien ligakin gora eta bera, baina beste gauza asko, kinibiltzea asko hartian zu. Guantxe gurina eta mantekilakin. Bueno, nabilen bai, baina ezke bai, egixe da, Jose. Bai, beatu, nabilon antzerki bategaz bai, vaginaren bakarrizketak deitzen da. Kontuz! Lasai, bai juota. Bueno, segin gorot, esaten egon, bueno, nabilontxe antzerki bategaz deitzen dena vaginaren bakarrizketak. Bai, ezke nervioso jarri naiz. Vaginan bakarrik ez da, zertan datza horrek, a ber. Hori, lasai, Joseba, jente askori pasaengako, vagina berba entzun eta urduri jartzea. Duela 25 bat urte, antzeslan bardin egin ben Ainoa Garai eta Aitziber Garmendiak. Eta berreskuratu inda. Eta, bueno, pasadan urtean, amentxe, Donostin estrenatu gendun, Antzokizarren. Eta, bueno, antzeslan atauke, piki bat urte, 30 bat urte kasi. 30 urte, Eta mundu guztin inixan da, detxo nitak lagun bat, opera kantanti dana, bera ungarure. Eta, bai, vaginaren bakarrizketak egin behar duzuela, ze ondo, no seketa, ostras, flipa etxezu. 3 aktore gaude. Eta bertan, bueno, antzeslana da oinarritxuten, emakume askorei eta ezberdinei egindako elkarrizketetan. Kontu da, hainbeste urte ukine, antzeslan honek, alandabe, zujuten zazteatrure, eta bardin begenti, barrez lertzen da, empatizatzen dau, gero momento tensupe badaz, eta ondala, hoxe, 30 bat urte inako elkarrizketak izanarren oso aktualatiz. Bai, Bai, bardin behondikan, ez vagina berba entzun, eta jenti jartzen da orduri, zeure modun, Jose. Bai. Eta guai den, onarte egin dugunagatik, egiz esan, guai dago ze ikusi du vaginaz dakarren pertsona asko juten dizela be bai, ez, antzerkixe ikustat hori be bai guai da, ez, pentsa ezu askotan bakarrik vagina dakarren antzako izango dara interesgarrixe, eta ez da holan izan, askorentzako izan da interesgarrixe, harrera oso nauki dau, eta aktual esaten jarraitzen da antzeslanak, eta bertan da hori, monologo osatutako antzeslana da, monologo asko da, eta gu izango gaz, nitakat pilo bat monologo eta pilo bat emakume ezberdine gorpuztuko dotxuaz. Leko guztiatik pasata. Ze ona. Hau listo. Ze ona, ez da. Bale, guain berta bota. Agur? Bale. Esku garritxeko, bale? Esku zehun erraskara, mesedez. Oso ondo. Bale. Hau pixka sartuko dugu hemen. Emate unera alaba ondala hemen, hau egiten, bale? Pixka lorrin Bueno, hau egin behar ditutena dago hain gurinetatik pasa. Oso ondo, eskaiakine bai. Daude xamurrak. Baina, erditik amoztuko ditut. Vale. Erditik amoztuko ditut, barruaino sartzeko eskaia. Ditu zer mozten dian, Bertan sartuko deu, gurina jarriko deu bertan, eta gero eskaia botako deu. Gurina dana, gitxo izango. Honekin nahiko. Bueno, zen musuaz horrekin? Listo. Bueno, handagazu papela lehortzeko beste aldian, bale? Hemen botako ditu patata moztuta, eta hemen bota bihar ditutenak diare bai, bota izkiazu hemen esparraguak ebai. Vale, ez dutxo esatitxuko, solantxenik. Olaxe, oso ikan vuelta eta vuelta ingoitugu. Bai, ja oso bukua osoa jarri dugu, ez esparragu ardibituko, ez da? Ahí ba, estiluaz. Oso ondo. Venga, bota hau. Zema botako tzat? Txorrota da bat, hola. Txorrota da basuentzako asko, da horregatik esaten dut. Horregatik, basure kontu. Txas. Epa. Ona. Eta gazkabe bai. Gatzare bai, hemen eskaiare bai.
Gatzare bai bota jozu, noski. Bai, Sositos gai biliko, ez da? Sukalari xoi, asko guztan gatzu gatza eta bai, asko. Hombre, eske gatzan puntua asko da, sukaldian, Hombre, impertensuz pasa, bai. Bueno, hori gero bakoitza, igual, hori errazo jozu. Ez neu esaladina, Hemen neontzan nutrizionista bat esan zigun, Gatza zemuzkoa da. Gatza, refinatua eta txurilla eta dana, txarra. Baina adibidez, gatza ona balin bada, añanako gatza bat, edo Himalaiako gatza bat, edo, esategu ona dala, aldala hartu nahi deuna. Ja. Baina ona, beti honetikan, refinatu Hombre, eta ona beti ona. Hoi da. Bueno, hau, martxan dakau. Super ruzone betu ze patata, Eskaiak inearra egin dugu hemen. Aiaten gaztan. Hau ingo deuna da, danak xapalian jarriko ditugu, beste batzuk ez exiu ingo, eta bestiak ingo zexiu. Oda, xapalian hobeto daude. Dana batea egiteko. Elegante. Hau hemen patatak eneuzkan. Hori da, esan duguna hau ligatzeko. Hau bakarrekin dugu iragatzi. Hemen da hor duen lukoipiak, baino nahiko likido, behitu. Vale. Eta ingo deuna da, guain, zu emango jau tope, murrizten utziko dugu. Vale. Eta erdira inola murrizte zaigun, eta gero ingo deuna horrekin ligatu pixkat, vale? Bueno, esan dezu, beste lanen bat eukiko, zu esku hartian ebai seguru. Bai, gero gabiz bezantzesa batekin, Zagaztitarrak, gazteidaz lazaga. Bai, gabiz Joseba Paulaza, Kodola Barrita iruk. Eta ja... Aspertu behar, Bai, ja 2 urte gabiz, antzeslan honekin. Eta, bueno, ja ez dia enbeste manaldik gelditzen, baina hortxe jarraitzen du, majo. Bai, ja 2 urte. Eta gehiago etorriko ja hori bukatzen dianean? Bai, gehiago etorriko dia, beti torten di gehiago. Askotan gure lanin pasaden da, ez? Eza ez zule, ai, ama, gero, ja, ez da gatixebez... Beti etortzea zerbait, ez da? Beti etortzen da. Lena, hasieran beti xan, ez? Geldur hori nik ustot gure lanean horrean gertatzen dela, ez? Danian. Ez dakaten ez ezer, por si acaso, hartu. Eta gero bukatzezu, gainezka. Kokoteaino. Eta gero dana erdizka, ez da? Ez, nik hori, ez tekule bez. Bueno, ez, ni beti zara dut. Itzen bazu burule barrin, ez da? Ni beti hartzen dut Joseba ilusio itxezen proiektu. Adibidez, Zukalarien liga. Ona. Bueno, hemen behitu patatak, Hau listo azkau. Hola, pipa izu. Ratita. Bueno, iagozitxe guazen. Bai, zaforte mandillot, Golpe arbat, nola egozita dauden. Hola, krikri gelditzen di. Irratian ebadakit, ibiltze zehala, ez da? Ja. Bai, errezoi dakazu, bai. Kolaboratzaile lanetan nabil. Aurten gaina sanguitxak etxen, tostadak eta sanguitxak. Sanguitxak iten, kontatu hori. Bai, dedikatetzate albisteak irakurtzen dutxoaz, goxin esnatzen azen inolan rulukin eta enazuela ikusten, baina otena rulukin eta nore kafiaz, eta gozarixaz, eta otena zen notixak irakurten. Eta gero ikusten dutolan albiste batero, protagoniza interesgarri bat, eta sanguitx bat edo tostada bat dedikatzen diot. Bueno, eta orduan, danai nola euste jozu, eta danai fundamentuak inin. Hortako ondarrutarra izan biharra alda, Hoxe, bai, behatu ondarru pebok, ez, jente gitxiga zela, baina artizaz beteta. Ibiltzatzea, oia ez da iristen ondarru. Ondarru bixinatxotxo, bai, behintzat. Eta nola itetu zulan hori danak jatea Bilbo, Donostia, bestia, alde batetik bestia, atzea gelditzen? Bai, nik ustetzen gazta mobiten ibiltxe, ezke, ni espanaz movimentu, nenaz neu, egixezan, baina bai, eta oso ondarrutara oso ondo, bai. Bueno, hemen txe, hasi behar deuna da, hau murriztu inbiarko zan. Bueno, hemen geldituko gea, zeatik gaur egun etorriko zaigu, eta hau hain bai ligatzen, botatzen junbiar naiz puxketa pixkanaka. Ados. Hau ekin da dazkau. Oso ondo. Eta minutu batian hueltan gatoz, dena platera datzea. Guau. Hone da gauzai bat, usaitu. Ez que kiston usain edera, honek, dana usain. Earra inbiar diogu gaur. Behitu ebakizu telebista magia iteula, eta nola murriztu zaigun, ligatu deu. Eta bada hau ja, platera aratzeko behitu zeu. Ze ondo, zera biluzinoi. Nietzai gustatzen gehiagi loitzia. Batzui gustatzen jo, hola, napatzia potolo, baina gero ostutzen juten dania ja meloso gelditza. Hori bai degixe, baina momentu niri, baina, hola, perfecto. Ondo dao. Perfecto. Profesional batekin nabila, Kritika gastronomika. Ona. Bueno, patata hauek bai daude, txoratzeko moguan, Superpolitxa eta ze patatak urten dabe estetikamente. Xamurrak. Eta eskai ikutuak, ingeobak izu batei izbazai eskaia gustatzen gehiagi, eta nahi bai jo bota beste belar bat, edo belarri gabe, o batzui pixa salteatuta. Noski. Aurrea. Ni beti esaten dute, guzukalden ematitugu oinarri batzuk, baina ideiak hartzeko. Gio bakoitzak bere ikutu eman berdi. Bakoitzak beran fantasia aldatzen moan. Hoi gustatzei gehienan ebentzat. Ingoetena da guain hemen. Esparrau toke berdinateko. Berdek. Toke diuretiko bai oso diuretiko. Oida, pentsatzeko entxala da jandeula. Oida. Ona. Horrela segargetuta begola gainetikan. Eta hoa eman nikoa pieza ondilean bila. Bagoaz.
Bueno, Ondarru, zuzen prestatzen zugola egun berezitan etxian jendiantzako zuzen prestatu berdezunean. Ba, ez da, a ber, egiz izan, niri pastio ondo moten gazta, beren genero zerreaz, musaki, ba, ez da, ez da, gibela oso ondo txendo. Ez da, que misterixo, gibela, Buelta, baixerra bat itia bezala da, hori. Kaiu kurtet ez oso ondo, baina garbitxute mon bizazuz ja. Baina gero, txoixeruak inda saltza inda dana ondo prestatu. Bai, jo, ni kaiuk eske nore debilidad, me encanta kaiuk. Beitu hau, beitu nola da, mantekilla bezala da. Bai, ez da ondo apresian da, baina marabila bata. Aria, bai, jarriko izuet. Eta guain, historia hemen zetorrek. Hemen zetorrek historia. Hau ekendo mendikan, Jose, erringo izta. Oso ondo. Oso importante ere kosinan garbitxasuna. Bilatu hemendikan peresil txorta hola polit bakeo gaine jartzeko. Vale? Garbitasuna dudik gabe. Hori ere ikuste aldezu. Hori kontuan hartuko zenuten txapelketan, ez da? Claro, bai, ez? Hombre. Dudi bara, bakixo. Hemen tuetan nua falta zaila, baina bete ingo dugu etu. Hau tristera. Iarra indigo gorko ani. Hauxe, Beitu. Hauxe, elegante. Hauxe, elegante? Sí, baleku aldao. Precioso. Precioso. Horrebeto saltzi, birdau. Beitu. Ose, agarra txorta jarri zuna. Bandera jartzeko. Ametxe garriko jo. Hauxe, pentsat, hortxe barrun sartzi. Ona. Ondo, bai. Bueno, launak, beitu zer nolako belaumpia prestatu deun, oso bukua edo zankarra ezurrakin, nazuen bezala ditu. Mi esker horreoteatik, eta zuri, txapelketa hori ikustiko irrikitan gaude. Eskerrik asko. Eta gora sukaldarien liga. Eskerrik asko, agur. Aiogo.